Eta, bueno, kuadrilleroekin eta guztiekin hitz egiteko abagunea izango dugu, eta guztia, protagonista guztiekin, zuzenean kontatuko dizuegu, eta etxean zaudetenok hor geratu, beretako ikuskizun, ikonikoa izango delako. Eskerrik asko Izaskun, San Jorge Eliza horretatik, hemen zuzeneko seta dugun txoko honetara arte, portura arte etorriko dira prozesiokoak lehenengo, eta ostean itsasontzian igoko dute Karmengo Ama Birjinaren irudia, eta itsasoratu egingo dute. Ikuskizun ederra dugu aurretik, dantzak, itsas prozesio berezi hori, eta gure operadorek erakusten dizkizueten irudi horietan ikusten duzue Eliza atarian jendea prest dagoela, zain dagoela, eta gure setean momentu hauek eta irudi hauek oso ezagunak zaizkion pertsona bat, santurtziar bat, gure lehenengo kolaboratzailea, Ander Jimeno, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zer moduzko giroa dugu Santurtzin, hemen jendetza izugarri ari da pilatzen? Bueno, ondo, urteroko moduan, egun berezia Santurtziar gehienentzat, eta ondo. Momentu eguraldiak errespetatzen duen, hori beste kontu bat da. Egun berezia kostaldeko herri askotan, itsasoarekin lotura duten herri askotan, Santurtzin gainera herriaren zaindaria ere bada Karmengo Ama, horrek egingo du bereziago eguna, baina gaur fededunentzat, prozesioa jarraitu nahi dutenentzat, guztientzat egun berezia. Bai, azken batean, nik uste dut, kostaldeko herri gehienetan bezala hau erlijiotik askoz arago doa. Bai, ez da kontu erlijioso bat, imagina dezakegun moduan, jendea guztia domekan ez zegoen elizan, ez? Orduan, askoz urrunago doa, ez? Karmengo Ama Birjina, Santurtzia askorentzat, oso figura berezia da, eta, ikusi besterik ez dago, nolako jendetza erakartzen duen egun honek, ez da? Jaiak hasi zirela pasadira egun batzuk, egun asko daramatzazue dagoeneko festetan, baina kaso gaurkoa da, ez dakit, egunik bereziena jaietan. Bueno, azkenean, eta nabari da, ez? Jaieguna da herrian, eta horrek ere eragina dauka, ikusi da zelan goizetik jende egon den, herria egon den jendez lepo. Nabari da, ez? Jendearentzat nolako garrantzia daukan egun honek. 30.000 pertsona baino gehiago espero ditugu, itsas prozesio hau jarraitzeko, baina badira, Eliza atarian bertan zain dauden herritarrak ere, badira portuan zain dauden herritarrak ere, Izaskun Moiano uste dut zu zaudela Eliza atarian herritarren batekin, hor zain dagoen herritarren batekin. Hori da, bai, Ane, Zugaitza dantzataldeko dantzariak ditute aldamenean, Nerea San Roma eta Jon Ugaldea, arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik eta oso egun polita da gaur. Nerea dantzaria zaitugu, duela 2 urte hasi zinen kota iguzu. Ez nio, orain dela 23 urte da. 23 urte? Bai, 2 urte, 3 urte nituenetik gutxi gora bera. Bale, 2 urte zenituenetik? 2 urte nituenean hasi nintzen dantza egiten, 2 urte, baina 23 urte dantzatzen. Zuentzat gaurko eguna benetan berezia da. Bai, oso berezia da. Nire kasuan bai da 2. urtea dantza egiten dudala, baina prozesio superbolita da, eta danok elkartzen gara, eta hori lore. Ni ez da gurduri, urtero egiten dugu berdina, eta egun polita da, disfrutatzeko, prozesioa izugarri polita da, eta Pizka bat aurreratze aldera, gure ikusentzulea jakiteko zer ikusiko dugun hemendik minutu batzuetara, zein da egingo duzuen dantza? Normalean agurra esaten da, ez da, Ama Birjina atarako da, bertara arte hurbilduko da, eta gero gelditu egingo da prozesioa, egingo dugu agurra, eta Ama Birjina jarritu egingo da itsasontzira arte, eta gero bueltatzen bai dantza egingo dugu, baina kasurretan portuan. Esaten da, normalean jota harinari nolako beste dantza batzuk. Nerea, ikusten ari gara jendean dana, talde edo elkarte asko esango dugu, zaudete Zugaitza dantza taldekoak, banda dago, txistulariak daude, gure atzean dagoeneko leku hartuta batelerak ere badaude, hainbatek parte hartzen dute prozesio hauetan, ez bakarrik ikusleak eta Ama Birjinak, ez da? azkenean herriaren prozesioa da eta herriaren kolektibo ezberdinak hartzen dute parte, kultur taldeak, baina baita ere bidez kuadrilletako bi pertsona dira kuadrilla bakoitzeko, ateratzen dira, eta azkenean herriaren zeo zer da, herriak egiten duena herrirako. Esan digutenez, edo entzun dugunez, Anek ondo esan du, 30.000 lagun, espero dira hemen ikusentzule bezala, nola sentiarazten zaituzte datu horrek edo hori jakiteak? Unkituta dantzatzen duzue, dantzak ondo ikasitak harri behar dituzue edo nolakoa da? Normalean dantza hauek izaten dira, egunero ez, beti egiten ditugunak, ez orduan,
ez ditugu prestatzen, etorten gara eta egiten dugu eta listo, baina bai, normalen izaten da polita, ze familia ikusten duzu, laguna ikusten dituzu, ez da urduritasuna baizik eta hori, onkigarritasuna, ez, nireak diona. Orduan, baiz, ditzen da itzala dela, bezik itsasuntza ikusten direnean, nolan danak batera, esaten zu, piloa de jente da ikusten, ez, baina jabaituta gaudor ikustera orduan, ondo, ez. Ondo, eta Bikote eskerrik asko, utziko zaituztegu eta hartu zuen lekuak, aurki aterako delako Ama Birjina eta dantzan ikusi nahi zaituztegu delako. Eskerrik asko. Ze ondo, aldamenean izan ditugu Jon eta Nerea, eta gero eta gutxiago faltatzen da Ama Birjina San Jorge Elizeko atetik ateratzeko, eta hemen gauza gehiago gertatuko dira, gero artean, Eskerrik asko Izaskun, ikusi dugu San Jorge Eliza barruko irudia ere, nola dauden prest Ama Birjinaren irudia porturaino eramango duten herritar horiek, dantzariek esan dute ez daudela urduri, akaso Eliza barruan daudenak egongo dira urduri, baina dantzariek ere aipatzen zuten ander, nola den gaur, herriko talde ezberdinek eta herriko pertsona ezberdinek bat egiteko egun bat, ez? Itsasoaren eta Karmengo Amaren irudi horren bueltan. Azken batean, eta ez bakarrik egun hau, Santurtziko jaiak ere ezin izango genituzke imaginatu, izango espalitz, herriko 11.000 taldek parte hartzen dutelako bertan. Aipatu dituzte hori dantza taldeak, baina aldi berean kuadrillak, txosnak, hemen benetan jende asko dago jai hauen atzean. Nik ez dut sinistu dantzariak urduri ez daudenik, hainbeste jende bertan egonda, izango dira ohiko dantzak eta ezagutuko dituzte oso ondo, baina horrelako egunetan, herritar guztiak begira daudenean ez dakit nik posible den urduri ez egotea. Ez dut sinisten, baina suposatzen dut esan beharko dutela. Ikusi ditugu aurrak, ikusi ditugu pertsona nagusiagoak ere Elizatari horretan zain, portu inguru honetan ere, denetarik familiak daude, kuadrilla gazteak daude, sardinera arropekin jantzitako herritarrak ere badaude, eta momentu batetik bestera, 6etako kanpaiak. Izaskun, baldator Ama Birjina Eliza barrutik. Kanpaiak entzun berri ditugu bai, ane, eta dagoeneko jendea sakabanatzen ari da, ateak ireki dituzte, eta guk eguneko beste protagonista bat aldamenean, Lander Campos, arratsaldeon. Arratsalde, bai. Zu izango zara, duela 16 urtetik edo gehiagotik, Ama Birjinaren parean dantza egiten duen herritarra, nola sentitzen zara? Ondo, pasan egunen egon nintzen pentsetan abezen bat urte neraman, da, 16 urte. Badira, da, zorionekoa, sentitzen az. Txapelduna ere bazaitugu, dantzako txapelduna. Gaur 30.000, 60.000 begi izango dituzu, zuri begira, nola sentiarazten zaitu horrek? Orduritasuna, ez? Alde batetik handa, posa. Holanda, posa. Herrian dantzatia, Ama Birjinan aurrian, hainbeste urtez, oso sentioranaz da oso posik sentitzen az. Ukitutan zenbaten zaitugu. Lander, galdetu nahi nizun, aurtengo dantzak, dedikatoria berezi badauka, ez da? Konta iguzu? Hori da. Zugaitza taldeko bi kide, lehenengo kideak, eltzian dula hilabete bat gitxi gora bera, da, bebai, Santurtziko gazte bati, handerri, bere baientzako eskaria izangoa. Eta bukatze aldera, Lander, zure ama, Zugaitza dantza taldeko dantzaria dugu, beretzat ere, berezia izango da, semea, Ama Birjinaren aurrean dantzan ikustea? Nik uste niretzako bereziagoa dela, hori, ama beti onduen eukinda, ama dantzatea, da neratzean partien neakin dantzatea, ostia. Oso politxa. Guk ere badara mazaguia 2 urte, zu dantzan ikusten da, gu ere pixka bat unkitu egiten garela, aitortu behar dizut beraz guretzak, guk ere, ez dakit, era berezi batean biziko dugu aurtengo Lander, eskerrik asko. Eskertzea pillo, mi eskertzuei. Landerrek ere ikusten zuen bezala bere leku hartu beharko du, ze dagoeneko kanpaiak entzuten ari gara, banda prest, sareginak eta sardinerak ere prest, loreak eskuen daramatzate delarik, txaloak entzuten ditugu eta horrek esan nahi du momentu batetik bestera hori da. Aterako da, Ama Birjina ikusten ari gara, San Jorgeko Elizako atetik txalo artean agurtu dute, txalo artean hartu dute eta irudi hau ikusgarria da. Nola unkitzen diren herritarrak, nola dauden zai herritarrak, eta bandaren abestekin
hau da kontatzen dizuegun edo erakusten dizuegun irudia, 60.000 begi, Ama Birjinari begira eta Ama Birjina agurtzen. Eta hemendik ikusten ari garen bezala, eta Anek ondo aipatu duen bezala. Izaskune kontatu digu momentu inkugarri hori, nola atera duten Elizatik Ama Birjina, irudi pisutxua, akaso pisutxua, baina gaur pertsona horiek bizkarrean daramatena da Ama Birjina eramatearen ardura, ez bakarrik egurrezko irudia, eta hainbeste lorez apaindutako irudi hori, ardura puntua ere, bai, ze porturaino ekarri behar dute irudia, Ander? Hala ere, bueno, venga, aitortuko dugu, ateratzen den irudia espreski eginda dagoela ateratzeko. Ez da aldareko irudia. Alegia, egokituta dago, atera dadin gaurko egunean, arinagoa da, edo zein da trampatxoa? Trampatxoa da, hori, lehen aipatu duguen bezala, lehenengo prozesioa izan zen 1907an, baina 1909 konturatu ziren benetako irudia pisutzu egia zala, eta berez badago bat, berez erreplika moduko bat, baina egokituta ateratzeko. Bueno, orduan da irudi honen 117. urte betetzea, ez da gutxi hori ere, ez? Lehenengo 2 urteetan Elizatik atera zuten irudi hori, eta gero hau prozesiorako propio prestatutako irudia. Ikusten dugu, Ama Birjinaren irudiak atzean nola daukan, ez? Itsasoko olatuen alako irudikatze bat, lorez beteta dago, hemen gauden lekuan, zeta daukagun lekuan ere, portuan badago Ama Birjinaren irudi bat, eskultura bat, harrizko eskultura bat, berriagoa da, hau? Hau da 1950koa. Berriagoa da, 76 urte orduan aurten. Hoxe. Eta hemen ere, goizean hasita, goizetik, hainbat herritar, loreak eskainiz, etorri dira, eskultura horren azpian loreak ekartzera, badago ohitura, ez? Loreak jartzeko Ama Birjinari. Badago ohitura, berez, prozesioan, bai, abra erdian, badiaren erdian botatzen dira loreak, nolabait, itsasoan hildakoen omenez edo, baina, Santurtzin ere, bai egon da ohitura, kremazioa egin denean, errautzak itsasoan botatzeko, eta orduan jendeak hilerrira loreak eraman beharrean, eskultura honetara ekartzeko. Eta, badago, eta igual gaur egun bereziagoa da, baina adibidez jendearen urte hurrenetan ere bai. Bizti datoz, prozesioan Ama Birjinaren irudia bizkarrean hartuta, sardinerak ikusten ditugu, eskapularioak golkotik zintzilikatuta, jantzi dotoreekin, loreak eskuetan asko, sareak ere bizkarrean nola daramatzaten ikusten dugu, ze gaurkoa da egun bat, ez? Itsasoan hil direnak oroitzeko, baina itsasoarekin lotura daukan jende guztiarentzat egun berezia, ez bakarrik, ez arrantzale edo ez bakarrik itsasoan itsasontzietan lanean aritu den jendearentzat, itsasoarekin lotura izan dezakeen edozein herrirentzat, Santurtzi moduko herri batentzat, herri osoarentzat da berezia. Eta, itsasoa esaten dugunean, esan duzun, ez? Igual pentsatzen dugu arrantzaleak, baina Santurtzin mundu oso bat zegoen arrantzaren inguruan, ez soilik arrantzaleak. Sardina saltzaileak zeuden, saregileak zeuden, horrelak ontziolak zeuden, esan edo, bazen mundu oso bat, arrantza eta itsasoaren inguruan eraikitzen zena. Eta, nabari da, hori, jantzi dotorearena ere, bazen egun berezia. Ez zenuen erabiliko, zeure eguneroko jantzera. Eta ez bakarrik horregatik, aipatzen zenuen horregatik, Ander, ikusten ditugu, ez? Keinua egiten zaielako, badaudela prozesioan sardinerak, badaudela saregileak, eta gero, ontzira igotzen direnean ere, hainbat sardinera eta igotzen direla. Ze ezagunak, eta diren Euskal Herri guztiarentzat, ez? Santurtzi aipatu eta segituen, aipatutako kontu horiek bai, baina sardinerak segituan aipatuko dizkizu parekoak, eta gaurko egunez ere, beraiei egiten zaie ore, eta egiten zaie, urte luzetan egindako lanaren aitortza hori. Ez argi dago, da oso lanbide, oso aspaldiko lanbidea da. Bilbon udalara hautegian, 17. mendetik aipatzen dira arraina saltzera joaten ziren emakumeak. Eta, argi dago, 19. mendetik aurrera, postal pilo bat argitaratu ziren horren inguruan, eta bada, mundura ateratzen den Santurtziko irudia berez hau da.
azken batean. Eta gaur mundura ateratzen ari garen Santurtzinen irudia, prozesioaren hasiera hori Izaskun, Moiano, San Jorge Elizaren inguruetan jarraitzen duzu. Ze giro daukazue bertan, ze oso momentu hunkigarria izaten ari da? Bai, prozesioarekin batera oinez ari gara, eta ez dakit hortik etxetik ikusterik duzuen, baina ilara bat 2, 3, 4, 5 eta 6 eta 7 ere eratu dira, guztiak ikusi nahi izan dutelako prozesioa momentuz, esan bezala lehorretik doana gu, Zugaitza dantza taldekoen aldamenean gaude, dagoeneko bakoitza bere lekua hartzen ari da, Lander Campos dantzaria ere hor ikusten dugu beroketak egiten, gero bere momentua iritsiko baita, bere dantza egingo baitu, eta 30.000 lagunak berari begira izango gara. Esan bezala Zugaitza dantza taldea hemen aldamenean dugu, aurretik txistulariak guztia girotzen, pixka bat beranduago, pixka bat atzerago esango dugu, komisiokoak ditugu, eta begira Ama Birjina, aizue ikusgarria iruditzen zaigu zen olako, abiadura daraman izugarria da, oso bizkor dator, egia da 8 lagunek daramatela, egia da atsedenak egiten dituztela, eta zuek anek aipatu duzune bezala, aurtengo honetan 107 urtez lehendabizikoz, emakumeak ere Ama Birjina eramaten ikusten ditugula. Ez da pixu harina, ez da, ezaten den bezala untzaren gauerdiko ez dula, sekulako pixua izan behar duelako, baina aurrera pausu izugarria da ere bai, emakumezkoak ere, bagarelako horretarako Ama Birjina altxatzeko gai, eta erakusten ari gara. Santurtziko Ama Birjinaren itsas prozesio honetan. Esan bezala oraindik erdian gaudela, edo erdia oraindik ekuatore hori pasatu gabe, ze lurreko prozesioa izaten ari da, eta ja geroago itsasoratu egingo da, eta Abraraino eramango dute, bertan loreak eskaini, eta merezi duen aitortza egingo dietelako. Ikusten ari garen irudia hemen itsasoarekin lotutako ogibideak dituzten edo izan dituzten lagunak ditugu, sardinerak, batelerak, eta txalo artean entzuten duzuen bezala hartzen dute, hemen datorrelako Ama Birjinak leku hartuko du, eta Lander Campos dantzariak dagoeneko bere posizioa behintzat hartu du, eta horrek esan nahi du minutu gutxi barru bere txanda iritsiko dela, eta Ama Birjinari merezi duen dantza egingo diola. Eta besterik gabe, hau da erakusten dizuegun irudia, Ane, zurea da hitza. Eskerrik asko Izaskun, zain geldituko gara dantza hori noiz hasiko, Santurtzi eta itsasoa eta itsasoarekin lotutako mundu guzti hori ari gara aipatu, portuak eta arrantzak eta aipatutako beste hainbat kontuk markatu dute herriaren historia, baina Ander, joaten baldin bagara denboran atzera eta pentsatzen baldin badugu, ez duela 119 urteko Santurtzi hura nolakoa zen, ez? Txikiagoa seguru, baina arrantzarekin zeukan lotura hori eta gaur egungoarekiko oso ezberdina zen. Askoz txikiagoa noski, garai hartan pentsa 5.000 biztanle inguru erlako zehozer, gaur egun 56.000 inguru gara. Eta lehenengo aldaketa nagusia, 1907 inguruan, txalupak sartzen zirela Eliza ondoraino. Hor ikusten ari garen oinezkoen gune hori zen portua, justu apurtxu bate aurrerago eraiki zen gaur egungo portua. Erreienoa egiten hasi ziren, baina adibidez, kofradia ondoan gaude, kofradia 1916koa da. Garai hartan hori horitxe bertan Lander itsasoan legoke. Dantza hori ikusiko dugu nola eskaintzen dion Lander Campos dantzariak aurreskua Carmengo Amaren irudiari.
Lander Campos aurreskulari gaur, hemen, Karmengo egunean, Karmengo Amabirjinaren egunean Santurtzin, egin du hasierako dantza parea, unkitu da bera ere, unkitu dira santurtziarrak, eta orain Zugaitza dantza taldeko dantzariekin batera, ohorezko aurrezkoa guztiek batera dantzatuko dute. Besarkada unkigarria eman diote elkarri, Amabirjinaren irudia eramaten ari zen herritarretako batek, eta Lander Campos aurreskolariak unkigarria izan da lehen dantza hau, ikustea nola santurtziarrak alboetan eta erdian Zugaitza dantza taldeko dantzari pila bat, Lander Campos aurreskolariarekin batera, eta aurten irudietan ikusi moduan, dantza taldearekin lotura berezia izan duten bi Emilio omendu nahi izan dituzte, eta haien omenezko dantzak ere izan dira. Herrian oso pertsona bereziak bi Emilio horiek, ez da, Ander? Bai, nik esan, gehiago entzun dute, Emilio Abellanari buruz gehiago entzun da daukat, Mamarigako parrokoa ere izan dakoa eta, ez azkenean, honelako egunek ere, honetarako balio bari izan dute, ez da? Eta ze garrantzitsua den, ez, kulturarekin lotutako elementuekin eta kasu honetan dantzarekin, omentzea herrian garrantzitsuak diren pertsona horiek, halako egun berezietan, eta Zugaitza dantza taldekoek horretarako baliatu dute, bandaren eta txistularien laguntzarekin, eta apurka-apurka ari gara ikusten, elizatik portura nola ari diren hurbiltzen, baina dantzak hasi aurretik esaten ari zinen, Ander, duela mendebete, itxaso gainean egongo liratekela. Hau guztia, eta gu gauden lekua bera ere, Portu Berria da gutxi gora bera, 1912koa, parke osoa ere itxasoa zen, ez? Orduan, egia esan Santurtzin, argi dago mantendu nahi dugula itxasoarekiko lotura, baina aldi berean oso zail jarri digute, ez? Ez dakit, eta zerbait esatearren ere, Sardineraren estatuatik aurrerako guztia, gutxi batzuk oraindik ezagutu dugu hori zelan ziren arrokak eta amildegiak, eta bainatu gara Santurtzin bertan, eta ez portuan, eta hori guztia galdu egin dugu, ez? Eta guztia ja zuri beltzean, baina ez dugu ikusiko. Gaurko egunak balio besta hori oroitzeko, eta horri dagokion garrantzia emateko, itxasoarekiko lotura handia delako, eta horren erakusle, hemen gu gauden leku honetan, porturaino etorriko dira Amabirjinaren irudiarekin, eta gu gauden leku honetan portuan bertan, zenbat jende ari den etorri eta etorri eta etorri, lekutxo bat hartzera, Amabirjina itxasontzira nola igotzen duten ikusteko. Itxasontzia ere prest dago, zer esan dezakegu itxasontzi horri buruz, Ander? Horrea, berez, itxasontzi hori espreski, okerezpanago espreski eraiki zen prozesiorako, egia esan ez dakit urtea, baina, eta hori, tradizioz, kofradiako kideak ibili izan dira bertan, eta, gaur egun, okerezpanago, itxasoko marrontaldekoak ibiliko dira. Bitartean prozesioa astiro-astiro badator porturaino,
prozesioaren zatia aipatu digute lehen dantzariek ere izaten dela oso hunkigarria, oso berezia, Lander Campos aurreskularia ikusten dugu nola doan hunkituta, herritarren besean edo ikusten dugu badatorrela, eta hor gaurko irudi historikoa, lehen aldiz, 119 urtean lehen aldiz, 4 emakumek eta 4 gizonek eramango dutelako edo ekarriko dutelako Ama Birjinaren irudia porturaino, hori 4 gizonek eta 4 emakumek izango dutelako lehen aldiz. Ze esan nahi dauka honek Santurtzin? Jo ni benetan irakurri nuenean harritu ninduen kontuak, hau da, frankismoan argi neukan, protagonismoak gizonena izango zala, esan nahi dut. Baina, bai bereziki, harritu ninduen, 76-zazpitik aurrera, inork ez zuen esan, aizue, hau igual aldatu behar da, eta azken 50 urteotan, berandu bada ere, ongi etorria, noski, eta bestalde ere, lehen ikusi dugu, zelan Zuhaitzan zataldean, emakumeek ere dantzatu duten aurreskua, urte batzuetan iruditu izan du, gizonen kontu izan dela, eta Santurtzin bai bitzia da, zelan badagoela 1921eko grabazio bat, emakumeak arraunlariei... Irudi oso ederrak dira. Emakumeak aurrezko dantzatzen, eta emakumeak baino ez. Orduan, ez zelan protagonismo hori, gauza batzuetarako bai bazegoen eta onatzen zen, eta Ama Birjina eramateko ez, harritu ninduen, zinez. Berandu, baina esango dugu garaiz, horrelako aldaketetarako beti delako garaiz, gaur momentu historikoa, 4 emakume eta 4 gizon Ama Birjinaren irudia portura ekartzen, eta Landerrek aipatutako irudiak, 1921eko aurresku horrenak, sokadantza eder horrenak, aurkituko dituzue, nahi baduzue interneten edo, eta bilatzen baldin baituzue agertuko dira, baina ederrak dira, eta gainera erakusten dute, urte askoan sinistu dugula ez, bazirela emakumeen dantzak eta gizonen dantzak, eta aurreskuak edo sokadantzak lotu izan ditugula, azken mendebetean edo gizonen jarduna izango balira moduan, edo gizonekin lotu ditugula, baina Santurtziko irudi horiek erakusten dute, halako kontuak izan direla, emakume dantzarien kontua ere, eta apurka Santurtzin ere, protagonismo hori eskuratzen ari direla Santurtziko emakumeak. Gainera, apurtxo bat gero kontuan sakonduz, ikusten duzu zelan Getxon ere hori egiten zela, Deuston ere bai, Lekitxon ere bai, Bilbon ere bai, baina, karo, ematen du hori, ahaztu zela momenturen baten da, ez zala berreskuratu. Ikusten ari gara irudietan, nola ari den iristen prozesioa portura, txistulariak buruan, Zugaitza dantza taldeko dantzariak atzetik, eta prozesio osoa atzetik portua isili gelditu da, eta prozesio horren inguruan egongo da Izaskun Moiano lankidea ere, Izaskun aurrera! Arratsaldeon berriz erean, eta antzematen da, kasi uretan edo portuan gaudela, haize pixkatere antzematen dugulako, eta eskertzen da, hemendik. Ikusi duzuen bezala, prozesioen kanpo jende andana, baina prozesio barron ere jende asko pilatu du, zuzeneko irudia eskaini dizuegulako, eta momentu honetan, prozesioko kideak beraien leku hartzen ari dira, horrik uste dituzue arrantzaleak, sarea batzen, hortik sartuko da korporazioa, hortik sartuko dira agintariak, itxasontzi batean abrara joateko abaguna izango dutelako, gu ere, beraiekin joango gara, eta zuzeneko irudia eskainiko dizuegu, eta beste aldetik, alegia 10 metrotara, prozesioko kideak ikusten ari gara, beraiek beste itxasontzi eder baten, aipatu duzuen itxasontzi eder horretan, Mendieta izeneko itxasontzi eder horretan sartuko dira, sartuko dute Ama Birjina, eta lorez beteta egongo den itxasontzi horretan abiatuko da, abraraino bertan noski, sareginek, eta batelerek, eta sardinerek, merezi duten omenaldia jasoko dutelako, eta beraiek ere merezi duten omenaldia egingo dietelako, itxasoan aspaldian galdu zituzten kide horiei fijatzen baldin bazarente guztiek loreak daramatzate eskuan, eta loreak botatuko dituzte itxasora, beraiek maite dituzten pertsona horiek bizia galdu zuten haiengandik, beraien omenez loreak botatuko dituzte itxasora. Hau da erakusten dizuegune irudia, momentuz, 2 lekutatik itxasontzietara sartuko dira, bai Ama Birjina alde batetik, eta bai da agintariak eta gainontzeko protagonistak bestetik. Guk esan bezala, itxasontzietako batean izateko, itxasontzietako batera igotzeko aukera izango dugu, eta abrako lora eskaintza zuzenean eskainiko dizuegu.
Ander, gaurko itsas prozesioko unerik unkigarrienetakoa, seguruenik lore eskaintzaren unea izango da. Aipatu dugu nola hemen portuan dagoen estatua honetan ere badauden hainbat lore, baina loreekin azalpentxo eskatuko dizut, baina izaskun daukat hitz eske, izaskun ze ari zara ikusten orain? Ama Birjina nola hurbiltzen ari den ikusten ari gara? Une garrantzitsua, ontzira nola hurbiltzen ari diren, agintariak eta hainbat ordezkari, esango dugu jantzirik dotoreenak soinean, alkatea ere, gaurko egunari dagozkion arropekin, baina ari zinen azaltzen, Ander, gaur lore eskaintzaren unea zein garrantzitsua den itsas prozesio honetan, eta galdetu nahi nizun, ze bada hor kondaira bat, ez ote zen hasi, lore eskaintzaren ohitura hau emakume batekin, loreak eskaintzera joan zena anaia galdu zuelako itsasoan, edo halako kondairaren bat bada, ez? Lore eskaintzari lotuta, edo non dauka jatorria bestela lore eskaintza honek? Beitu hor bai, harrapatu nauzu guztiz. Zotorlakorik entzun, nik esango nuke hori, berez abran botatzerena, badauka esan nahi hori, itsasoari, azkenean itsasoan gelditzen jendeari, horra bertara botatzea loreak, baina ikertzeko eman didazu. Urrengo urterako etxeko lanak jarri dizkiogu Anderri, ze izaten da, ontzian sartuko dute Ama Birjina, eta aterako dira abrara, hemen Santurtzin ez dagoenarentzat, edo ulertu dezagun, zenbat denborako bidea izango da, ontziak egingo duena, zenbateko tartean, zenbat ontzi egongo dira hemen? Ontziak, zenbat ezina, egia esan, Santurtzin txalupa daukan oro ateratzen dela esango nuke. Ez dakit, gero aire bidezko iruditan ikusiko da, baina... Asko bai. Izugarri benetan. Ez dut esango gabarra egun eralduko denik, baina hortik hurbil. Eta gero, egia esan, abrardira ateratzeko, kristonera gine izango du, zer nolako itxasaldia dagoen, printzipioz gaur, lasai samar dagoela esango nuke ikusten ganagatik, beraz, ez dut uste luzegi esango nukenik. Itxasaldia behintzat lasaia dela iruditu zaigu, momentu batean izutu gara hemen euritanta batzuk egin dituelako, baina momentuz lasaitu gara eta ea, ez dakit, Santurtziarren gogoagatik edo Ama Birjinaren zeraren bategatik, baina ea eusten dion ateri. Nik uste dut, lehen horren entorrela baten bati entzun dio zazpiterrietarako fijo, baina nik uste dut, itxuratzarregirik ez daukala, enbatek ez dute abizatzen, oso bapatekoak dira, baina, momentuz, kontua da, zerantezetik ikusten direla eta hemendik ez dugu ikusten. Baina, pentsa dezagun eutziko diola. Ander, hala ere, egiten duen eguraldia egiten duela, dagoen temperatura dagoela, dagoen itsasaldia dagoela, egun hau beti errespetatzen da, edo badago urteren bat agian gehiegi izan dena? Nik dakidala eguraldiagatik ez dut inoiz entzun bertan bera gelditu danik. Bai pandemia urtean eta holan, baina berez eguraldiagatik nik ez dut gogoratzen, eta uztaila nahiko hilabetea proposa da enbata potenteak izateko.
Izaskun, Moiano, itxasontzian zaude, sartu zara, sartzear zaude, iritsi zara, zegokizune itxasontzi horretara? Iritsi gara, ia kanpoan gelditu gara, baina ez lekua egin digute, eta badakite Euskal Telebistan zuzenan eskaintzen ari garela momentu ukigarri hau eta nola ez, hemen behar ginen. Ikusten duzuen bezala, korporazioa, agintariak, pertsonaia nagusia, prozesioko protagonista nagusiak, eta dagoeneko agur esango diogu lurrari eta kaixo urari, ez? Hor, indarra egiten eta bagoaz, gutxinaka, abraruntz, bidea hartu eta bertaragoaz, hemen aldamenean, sardinerak, batelerak, ondo hidratatuta noski bai ez bero egiten du ezta hemen. Zer moduz? Ondo. Bai, urduri zaudete edo nola zaudete? Ondo. Bai. Lehenengo aldia da itsasontzian edo? Bai. Zuek igerian eta badakezue. Nola bizi duzue gaurko eguna zuek? Berezia da? Bai. Eta galdetu behar dizuet, nola daramazue beroa traje hauekin? Oso txarto. Bai. Agian hobeto uretan hemen baino. Ez. Bai. Ez da baidatzen utziko ditugu eskerrik asko neskak. Aizue, hane hemetik agurtuko zaituztegu, paso eskatzen ibiliko gara esan bezala, aldu nagusia hemen dugu, herriko alkatea eman dugu, eta eguneko protagonista nagusiak sardinarak ere eman ditugu. Zorabiatu gabe Izaskun, badakigu itxaso inguruko azarero, baina zorabiatu gabe ibili. Egun berezia, esaten ari gara, gaur Karmengo Ama Birjinaren egun hau, Santurtzitik ari gara zuzenean, Euskal Herriko itsas prozesiorik zaharrenaren berri ematen, agintariak, udal ordezkariak eta erakundetako bestain bate ordezkari eta portuko agintaritzako ordezkariak eta ikusi ditugu itsasontzi horretan sartzen, Izaskun Moiano lankidea sartu den itsasontzi horretan sartzen, eta bitartean kameran ikusi duzue, irudietan ikusi duzue, portuan zain dago Ama Birjina. Ama Birjina eramaten ari diren lau emakume eta lau gizon horiek prest daude, unerik garrantzitsuena, Karmengo amaren irudi hori, hain lotura berezia daukan itsasora sartzen delako, urtean behin, esan dugu, mendi eta itsasontzi horretan zain daude, hainbat lagun ikusten ari gara, arraunekin nola dauden zain, badauka egitura berezi bate Ama Birjinaren irudia kokatu dezaten, eta altxatu dituzte arraunak gora, une batetik bestera, Ama Birjinaren irudi hori sartuko da itsasontzian eta abraraino aterako da. Garai batean, Ander, bidea luzetxoagoa izango zen, ez? Ander Jimenorekin gaude, Santurtziarra, Saltsa guztietako perresila eta gaurko gure lehenengo kolaboratzailea. Luzeagoa, zentzutan? Itxasoa baldin bazegoen elizaraino, luzeagoa zen itxasoan. Laburragoa lurrea. Baina, dakigula behintzat, beti abraraino iritsi izan da. Bai, are gehiago, bai bitxikeria moduan edo esan dugu hori, 1907an izan zela lehenengo prozesioa, baina lehenengo prozesioa, Karmen egunekoa izan itsas prozesioa, baizik eta Lehorrekoa, herrian zehar egin zen, Txitsarran eta urte hartako, aste hartako igandean egin zen meza nagusiaren ostean, beraz urte hartan bi prozesio izan ziren, baina lehenengoa lurrekoa izan zen ez. Eta gaur egun lurrean hasi, itsasoan jarraitu, eta bertan lore eskaintza egin ostean, itzuli egiten da Ama Birjina, guk zuzenean, ETV honen eskainiko dizuegun itsas prozesio hori, aurten 119 urte bete dituena, eta ikusten ari garen irudi horrek, 117 prozesiorako propio egin zutelako, irudi bat itsasontzian joango da, beste bat elizan gelditu da, eta beste eskultura aurten 76 bete dituena, hemen portuan dagoena, badator Ama Birjinaren irudia, portura, ari dira irudia mugitzen, eta une batetik bestera iritsiko da itsasora.
badoa Ama Birjinaren irudia ontzirantz, hor badaude prozesioan parte hartzen pare bat umetxo, neskatilatxo bat eta mutikotxo ikusi ditugu, jantzi dizkiete, jakak uretara erori ezkero bada ezpada, helduak ez, pentsatuko dugu santurtziarrak itxasokoak izan da badakizuela igeri egiten, eta bueno, Ama Birjina ondo helduta dagoela, eta ondo helduko dela itxasontzira, hori pentsatuko dugu, ez? Ea nola pasatzen duten Ama Birjina, hanka bat itxasontzi gainean, beste aportuan, hau, ez dakit nik gehiegi aldatu ote den, ez, mende eta pasan. Irudi hau? Printzipio oso antzekoa. Oso antzeko izango da. Berez, bai, aldapa hori ere, ondapiko urte dauka. Ez bereina izango zen, igual Eliza ondoan egiten zenean, berez irudia, hauxe da. Argazki zarretan ere umeak ikusten dira, hori bai, eta, askotan kalitate honirik ez, baina baitzen da umeak inguruan hor dabiltza da. Eta, hori bai, igerian jakitearena gaur egun bai, baina igual, duela 80 urte gehiekintxo esatea zen, arrantzale askok ez baitzen egiten igerian. Beti-betiko irudi hori ikusi dugu, nola iritsi den Ama Birjinaren irudia itxasontzira, mendi eta itxasontzi horretara, badatoz prozesioan parte hartu duten sardinera eta arrantzale eta arraunlariak ontzira, eta ontzi hau izango da, itsas prozesioko garrantzitsuena, Elizako hainbat ordezkari ere badira, eta garai batean arrantzale askok ez egiten igerian, orduan gaur egungo itsas prozesioko kideak, ordukoak baino lasaiago igoko dira, ontzira. Pentsa dezagun bai. Irudi ederra, hainbat ikur, arraunak gora igota, momentu solemnea, momentu garrantzitsua itsas prozesio honetan, eta momentuz eguraldia alde. Momentuz bai. Freskatu ere egin du, apurra? Itxura txarra dauka alde guztietatik, baina gu behintzat une honetan eguzkipean. Eusten badio behintzat, gaur, izango da hor mugitu den zerbait, santurtziarren gogoetan, edo Karmengo amak edo dena delakoak, baina, mesede ederra egin dio gaur itsas prozesio honi, dantzaren une honi, eta momentu batetik bestera aterako da mendi eta itsasontzi hori portutik. Santurtziko portuan goizetik hainbat ontzi, esan duzu Ander, gaur itsasotik ikusi dezakenak itsasotik ikusiko duela. Baina bestela, itsas prozesioa ikusteko leku ona, akaso portuan bertan egotea izango da, edo portu hau bera izango da. Berez portua bera, edo, txosnen aurreko esi horiek ere ikusten denez, jendez lepo daude, gero heltzerako oso leku egokia da. Bai gogoratzen dut, gaur egun ez dakit ikusiko den txikitan, sardineratik eta ikusi izana, gaur egun itsaso urrunago geratzen da, orduan ez dakit nik. Baina berez portu inguruak eta... Beharrezko kontuak egiten ari dira, ontzia portutik atera ahal izateko, oraindik ere sokak lotuta, baina une batetik bestera aterako dira, eta ontzi horrekin batera ikusi dugu Gurutze Gorrikoak ere bai, beste hainbat herritar itsasontzitik ikusteko aukera izango dutenak, baina, ohorea berez, ordezkari oso gutxi izaten direlako itsas prozesioa itsasotik bertatik ikus dezaketenak, beraz ikusentzuleok ohorea zuena ere, itsasotik bertatik ikusi halko dugulako guk ere. Badoa apurka portutik ateratzen ari da mendi eta itsasontzi hori, hasi da apurka aurrera egiten, eta ari dira Ama Birjinarekin batera portutik ateratzen, eta herritarrak txaloka portuan dauden herritarrak dena ongi atera delako, eta ez delako irudia erori, eta apurka bultzatzen ari diren bitartean, abiatuko da itsas prozesioa, orain arte prozesioa, eta orain itsasokoa ere bihurtu dena, eta bitartean ontzi horretan ez, agintarien ontzian dugu Izaskun Moiano lankidea, eta uste dut gaurko eguna, modu oso berezian bizitzen ari den pertsona batekin zaudela zu ontzi horretan, ez?
Hala da bai, ane arratsaldeon, guztioi berriz ere, bai, aginteriekin gaude, kasu honetan, herriko nagusiarekin, Itziar Carrocero, alkatea zaitugu arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Primeran oso gustora, hemen egun handi honekin, guretzako Carmen Goguna da oso egun berezia, hunkigarria, eta aurten era berri batean biziari naiz, eta niretzako kriston harrotasuna. Bai, orain arte, aurreko urtean behintzat, kultur zinegotzi bezala bizi izan zenuen, aurten, lehendabizikoz alkate, bastoia eskuan daramazu, bastoiarekin bizitzea bereziagoa da, gaurko jai hau. Beste era batean ikusten da, bizi izan dute betidanik, herritar moduan, zinegotzi moduan, eta nire alkate moduan, beste pausu berri bat, erronka handia, baina benetan izan da egun oso hunkigarria eta niretzako oso alaia. Herritar bezala, nola deskribatuko zenuke gaurko eguna? Imaginatzu, alkate bezala esan didazu, elkarrezketa pare bat edo beste ematea tokatu zaizula, ere bai pixka bat, instituzio aldetik bizitzea ere tokatu zaizula, lasaiago, herritar batek, santurtziar batek, nola bizitu gaurko eguna? Gaurko eguna nik uste dut dela guztiontzako, santurtziar guztiontzako oso egun berezia, elkartzen gara, baskariak egiten ditugu, familien artean, lagunen artean, eta gutxi gora bera gehienok parte hartzen dugu gaurko prozesioan. Prozesioa ez da elizkizun bat, ez da gauza instituzional bat, da herrikoia, parte hartzen dute bai elkarteak, bai taldeak, kuadrillak, eta gu beraiekin batera. Elkarrezketa hasi bezain pronto, esan didazu, oraintxe biziko dugu agian eguneko momentu berezintako da, hunkigarrentakoa, izan dela Ama Birjina itsasoratzea edo behintzat mendi eta ontzi horretan sartzea. Hori da zuretzat, ez dakit pixkat urduritzen zaituen momentua? Bai, badakit nola bizi den, hori antolatzen dugulako eta gainera kultur zinegotzi moduan guzti horretan ibili naiz hori koordinatzen. Hor jartzen diren pertsonak oso bereziak dira, urtero aldatzen dira, Ama Birjinarekin doazen arraulariak, dira elkarteko kideak, aurten badira jai batzordeko kideak, auzoetako jai batzordeko kideak, eta berriak dira urtero. Orduan, ensaioak egiten dituzte, baina orain da momentu potentea, ja bada benetakoa, eta badator Ama Birjina, ontziratu behar da, izan behar da oso zorrotza mugimendua. Bere pixua ere baduelako, Ama Birjina. Eta gainera, bordedadorak ere aurtengoak badira ezberdinak, beti izan dira mutilak, aurten parte hartzen dituzte emakume batzuk mugimendu horretan, dana neurtuta dago eta kontrolpean, beti gaude hor apur bat tente eta, bada guretzako berezia. Aipatu duzun, berritasun horri erreferentzia eginez, zu zeu alkate aurten Ama Birjina eramaten gizon eta emakume kopuru bera, ez dakit, berritasun hau nola bizi izan duzu? Niretzako da oso pausu handia berdintasun bidean, nire garaian izan nintzen berdintasun zinegotzia, eta ikusten genuen hau bat zela gutxi gora bera prozesioa emakumezko eta gizonezko kontu bat, baina falta zena bakarrik zen porteadoren presentzia. Bakarrik zeuden mutilak, proposamena zabaldu genuenean hartu zuten lasaitasunez, eta badakigu hau dela tradizio handi bat, baina haiek hartu zuten apostua eta saiatu dira bilatzen emakume batzuk, eta aurten ja bihurtu dugu nahia errealitate, eta nik uste dut orain badela erreferente bat, eta guretzako berezia. Polita da, tradizioak mantentzea, polita da tradizioak mantentzea, baina politagoa da garaiak garaikoetara egokitzea, eta kasu honetan ehunka urte dituen prozesio bat, alegia Euskal Herriko itsas prozesio sarrena oraindik mantentzea, eta gainera hain inklusiboa izatea eta guzti hori parte hartzeko aukera ematea, horrik ere alkate bezala pixkat ohore bat izango da zuretzat. Bai, eta nik uste dut hori erakutsi nahi dugula gauzak gogoak daudenean posibleak dira. Kultur kontuak eta tradizio kontuak oso garrantzitsuak dira, mantendu behar dira, baina aldaketak nik uste dut beharrezkoak dira, alde horretatik. Inklusiboak izan behar gana, parte hartzaileak, eta uste dut hau dela bidea.
Oso ondo, baitziar eskerrik asko, gurekin izatearen festaz gozatzen utziko zaitugu. Momentu honetan, kasualidadez, begira, Ama Birjina ikustenaren naiz hemendik, ikusteko aukera izango duzu, zuk ere bai, beraz hemen agurtuko zaitugu. Aizue, Ama Birjina jarraitzen gaude eta jarraituko dugu. Gero berriz, eskatuko dizuet paso. Gero arte, su artifizialak ere bai. Eskerrik asko Izaskun eta eskerrik asko Itziar Karrozera Santurtziko alkateari, gure mikrofonoetan hitz horiek eskaintzeagatik, eta alkateak ere azpimarratzen zuen, gaurko egunaren garrantzia, ze garrantzitsua den tradizioak eguneratzea, horrela mantentzen direlako bizirik eta hori delako modua, iritsi daitezen 119 urte eta gehiago betetzera. Ander, alkatea hizketan ari zen bitartean, entzun ditugu etxafuegoak, zer esan nahi du etxafuego horrek prozesuaren une honetan, edo noiz botatzen dira? Berez, Ama Birjinaren estatuatik aurrera pasatzean, nolabait adierazten du ja, portua atzean utzi duela. Gaur egun ja, orontziolak eta superportua daude, eta ez da innabaria, argiago zegoen itsas zabalera ja ateratzen zala. Itsas zabalera edo itsasoratu da Ama Birjinaren irudi hori, ikusten ditugu arraunlariak lanean, arraunak nola ari diren lanean, eta tartean entzuten ditugu etxafuegoak nola datozen, eta lehen aipatzen zenuen, Ander, irudietan, zenbatzen ez gara hasiko, baina Santurtzin bateltxo bat daukan edonor, gaur uretan dago. Bai, hori, eta ez dut ikusten, baina, kirol portua erdi utzik egongo dela imaginatzen dut. Hemen, tradizio handia dago, ez bakarrik arrantzaontziak, ez, jende askok, txalupa txiki bat izan du, erdiraino edo joateko, zikiratzi peiroiak edo alzena arrantzatzeko, ez? Ja ez lanbide moduan, baizik eta saletasun moduan, edo, etxeko ekonomian laguntzeko ere apurtxu bat. Eta lotura hori mantentzeko, ez? Ekonomian pixua galtzen joan den arren, itxasoarekiko lotura hori ere mantentzeko. Ander, zuk ikusi duzu inoiz prozesioa edo une hau itxasotik bertatik? Ez dut aukerarik izan ez. Ez, keba. Berezia izango da, seguruenik, ze hemen isiltasuna da nagusi, portuan pasatu da Ama Birjina itxasoratzearen edo ontziratzearen une hori, eta orain prozesioa itxasoko kontu bada. Eta bitarten entzuten gari gara, etxafuegoak ez ditugu zenbatu, ez dakit zenbat izan diren? Ez dakit esan nahirik izango duen kopuruak edo, deitxu. Akaso izango da, ospakizunerako etxafuego asko. Eta ez dakit, baina pare bat ozena izango ziren, honezkero. Eta hor, mendieta ontzi nagusi hori, albo bakoitzean 4 arraunlari daudela esango nuke, 5 bestela, lore zapainduta, Ama Birjinaren portuko eskultura moduan lore zapainduta, Ama Birjina bera ere lore zuriz eder jarrita, bere egune handirako, eta hor, arraunlariak, kasu honetan Elizako, ordezkari gutxi batzuk, beste ontzian, udal ordezkariak eta jaiekin lotura duten beste ordezkari batzuk, baina orain itsas prozesioa, Euskal Herriko zaharrena, itsasoan ari da gertatzen, eta irudia egia esan ederra da, Santurtzi atzean, portuan nola utzi duten ontziek, eta nola ari diren Ama Birjinaren irudi hori inguratzen. Izaskun Moiano ontzi horretan dago, gure lankidea, eta hainbat ordezkarirekin batera joan da, gainerako ontzietan daudenak, ikusten ditugu horre gurutze gorriko kide batzuk ere, bada ez bada, baina gainerakoak esango dugu, herritar soilak gaurko eguna berezia iruditzen zaienak. Azken batean kontua da, ia lagunik daukazun, txaluparen bat daukana, edo bestela, sosketa bidez ere aukera dago parte hartzeko. Kontua da hori, lagunen bat edo zenidiren bat izatea txalupaduna. Merituren bat egin behar da, eta bestela lagunen bat topatu txalupa daukana. Bestela gaurko eguna Anderze izaten da lagunekin bazkaria egiteko eguna, edo zeli izaten da gaurko plana Santurtziarrentzat? Nahiko tipikoa da hori, familiarekin, lagunekin bazkaltzea nahiko tipikoa izaten da, eta gero,
arratsaldera ere luzatzen da noski, ez? Arratsaldera, gauera, bai, gaur zu artifizialak izango dira, ordan apurtzu bat luzatzeko aukera bai ongo da. Bai, temperatura ere lagun, zu artifizialak egon daitezen gauean, bitartean etxafuegoak entzuten ditugu eta etxafuegoak gainean behar ditu, Izaskun Moiano dagoen ontzi horrek. Izaskun, zurea da hitza. Bai, Kaixo, Ane! Ontzi horietan, ontzi txikitxoak daude, bai, eta ontzi handian Izaskun. Bai, hemen gaude, entzuten zaituztegu, entzuten nauzuezuek ere bai, eta hemen bi protagonista nagusi ditut, gurekin daude, Maite, Itxaro, arratsaldeon, chicas. Arratsaldeon. ¿Qué tal estáis? Muy emocionadas, sí. Bueno, vamos a presentaros primero porque sois hijas y nietas de sardineras. Hijas. En este caso, hija y nieta. Me gustaría saber cómo vivís el día de hoy, 16 de julio, Día del Carmen. A ver, es un día muy especial. Normalmente yo siempre dejo lo que esté haciendo para hacer esto, ¿no? Si he estado de vacaciones, digo, pero tengo que ir para tal fecha. Este día es sagrado. No es decir, jo, es que me ha pillado fuera. No. Yo tengo que estar aquí porque sí, porque es un día muy especial. A la mañana hay Rosario de la Aurora, luego hay misa a las 9, luego también a las 12. Entonces, está un poco todo como... No sé cómo explicarlo. Muy programado. Está todo programado. Aparte, no como pueblerinas o ciudadanas de Santurce, sino quiero decir como protagonistas, como hijas y nietas de herederas, que os hagan este homenaje, ¿qué significa para vosotras? Comillas, pues eso, significa una representación de que, y dejar con orgullo las sardineras, entre comillas, porque entre nosotras también hay una heredera, que está en otro barco, entonces es la gama que tenemos, las sardineras, las rederas, los saitas, o sea, porque hay gente también que son sus saitas que han estado pescando. Entonces, es una cosa muy especial, muy especial, muy especial. Muy significativo y muy representativo de Santurce, ¿no? El oficio de las sardineras. ¿Vosotras cómo lo recordáis? Pues cuando todo el apogeo que había antes en el puerto, en cuanto tocaba la sirena, yo por ejemplo he nacido en el monte esto de allá arriba. En cuanto tocaba la sirena, mi madre se tiraba de la cama y bajaba corriendo al puerto. Entonces, eso, y yo cuando iba al colegio, pues antes le bajaba el desayuno a mi madre, porque claro, bajaba sin desayunar. Y bueno, pues ahora con mucho orgullo, representando a nuestras madres, con mucho orgullo, sí. Me contabais fuera de cámara cómo os habéis emocionado recordando cómo vivías en Cabieces, Maite, y que hasta hace poco no bajabas al puerto al día de hoy. Mi mamá era de las que, porque yo soy la mayor de 7 hermanas, entonces cuando íbamos a ver a mamá al puerto, decía, ¿qué hacéis aquí? Venga, marchar para casa. Juanma, que te venimos a ver. Y era eso, era esa vida. Si querías verla, tenías que ir a verla. Porque ella no tenía tiempo, se levantaba muy pronto, venía tarde, tú estás en la cama. Es un poco... Todo ha cambiado muchísimo también, entonces para mí es un orgullo recordar. Yo también luego viví en la Chicharra también primero y me acuerdo que le bajaba la leche, las garrafas de leche a ama y yo bajaba y siempre bajas la mitad. Digo, pues es que se me ha caído, ¿qué voy a hacer? O sea, se me caía, o sea, te quiero decir que... Pero eso para mí ha sido un orgullo toda la vida. Pues muchísimas gracias por hablar con nosotros. Ya sabemos que estáis muy emocionadas, que estáis muy nerviosas. Todos los años igual. Cada año que pasa, más emocionadas. Muy bien, pues que disfrutéis, sigáis disfrutando y enhorabuena. Es un placer hablar con vosotras y gracias por todo lo que habéis hecho por este oficio y por este pueblo. Que ricasco. Maite eta Txari agurtuko ditugu, unkituta, noski baiez, beraien ama komendu dituztelako, beraien ama komentzen dituztelako urtero, eta aurkin minutu gutxiren buruan izango da lore eskaintza hori, lehendabizi agintariek egingo dute, eta ostean beraiek, sardinerak. Eskerrik asko Izaskun eta eskerrak emango dizkiegu bi santurtziar horiei ere, beraien testigantza eskaintzearren. Ander Jimeno, gaurko azkenengo galderatxoa edo nahi baduzu, esan duzu ezagunak egin zaizkizu, baina akaso gaurko egunak balio dezake ez, urrengo belaunaldiei eta belaunaldi gazteenei azaltzeko eta oroitarazteko Santurtzik itsasoarekin izan duen lotura hori eta kasu honetan emakumeek nolako pixua izan duten. Nik uste dut garrantzitsua dela, ez? Eta egingarria dela, ze hori balen esan bezala. Batzuk bizi izan dugu eta lotura hurbilagoa izan dugu itsasoarekin,
baina gaur egun nik uste dut hor pedagogia apur bat egin behar dela, eta bi emakume hauek azaldu duten moduan, bata aitaren lehengusina zen, azkenean, hurbiltasun hori, galtze bidean egon badeitek ere, azal dezagun, herrian jendeak zer nolako lana egin duen, zer nolako lan gogorrak egin dituen, zorionez, eta gaur egun itsasoko lanak ere gogorrak dira, hori ez dezagun ahaztu, baina, askoz gogorragoak, ez dezagun ahaztu, jendeak nola pasatu duen, jendeak zer nolako lana egin duen, behintzat, ondorengo belaunaldiek jakitun izan daitezen behintzat. Ezagutu behar da norbere herriaren historia, ezagutu behar dugu Euskal Herriko kostaldeko hainbat eta hainbat herritan errepikatzen den historia delako, eta Maite eta Txarirena moduko historio txiki pila batek osatzen dutelako gure historia, eta gaurko egunean, seguruenik, Euskal Herriko kostako herri askotan errepikatuko ziren mai bueltan edo lagun artean halako historioak, ea baliatu dezakegun gaurko egun hau, historiotxo txiki horiek oroitzeko eta ondorengo belaunaldi ere transmititzeko eta ikasteko zerbait gehiago, kasu honetan Santurtziri buruz. Hori da, ez azken batean, jende nagusiari entzun, jaso dezagun, azken batean gauzak altzen dira, gauzak azten dira, eta igual beranduegi da, konturatzen garenerako. Orduan, kasu egin dezaiegun, entzun dezagun, eta zaila gaitezen ez ahazten, eta kontuan izaten. Gure historiaren parte ere badelako guztia. Herritar horiek unkituta eta beraiek entzunez guere unkitu gara, iritsi da Karmengo Ama Birjinaren irudia itsasora edo itsasoratu da, hainbat ontzik lagundu dute, txalupa txikiagoak, batelak, batzuk arraunean ikusten ditugu nola joan diren, motordune itsasontzi txikitxoak ere bai, eta ontzi handiagoetan agintariak eta zozketa egokitu zaienak, eta jaian bestelako parte hartza duten herritarre asko eta asko, guztiak Ama Birjinaren irudiari lagunduz, eta une batetik bestera egingo dute lore eskaintza. Hori izango da, suposatzen dut, ja ardiguna parera helduta. Gelditu dira orain. Santurtziko bandera ere ikusten dugu, nola mugitzen duen haizeak, beste hainbat ikur ere nola mugitzen duten haizeak, eta portuan lasaitasuna da nagusi, itsasoan orain momenturik unkigarrienetakoa seguruenik une batetik bestera hemen zuzenean eskainiko dizueguna eta ikusentzuleek ere ikusi ahal izango duzuena, normalean oso jende gutxik ikusten duen perspektiba batetik, ze itsasoan entzun duzue, batelean joan daitekena, itsasontzia daukana, eta bestela iaia zozketaz edo bestelako kargoren bat izan da ikus dezake jendeak itsas prozesioaren une hau, etxafuegoak bata bestearen atzetik, eta bitartean ikusten ari garen moduan jendea portuan zain, modu batera edo bestera gaurko egunarekin lotutako ikurren batekin, edo zapiarekin, zuere horrela etorri zara Ander, zapia jantzita, sardinera jantziarekin ere bat baino gehiago, gaurko egunak merezi duen moduan. Eta bitartean zerua lainotu bada ere, hemen oraindik ere ateri, itsasoa lasai xamar, bare xamar ikusten dugu, eta orain ontzi guztiak geldi, prest, une batetik bestera izango delako Santurtziko Karmengo Ama Birjinaren prozesio honetan lore eskaintzaren unea. Vale, Ana. Itsasoan prest, itsas prozesio hori Karmengo Ama Birjinaren egunean ari garelako zuzenean Santurtzitik, Santurtziko zaindaria ere bada Karmengo
ama, eta gaur oroitzen dira besteak beste, itsasoan lanean ari zirela bizia galdutako arrantzale guztiak, lore eskaintzan horiek omenduko dira, baina gaurko egunean oroitzen dira itsasoarekin lotura izan duten hainbat eta hainbat herritar, eta lotura hori ere oroitzen da, eta Santurtziri buruzkoak eta lotura horri buruzkoak ondo azaltzen orain arte, gurekin izan dugu Ander Jimeno. Ander, eskerrik asko gurekin izatearren, eta gozatu jaiak. Zuei, aukera ematearren, eta gauza bera, gozatu jaiak zuek, eta bertaratutako guztiak. Eskerrik asko. Ari gara zuzenean, ETV-on plataforman, mendi eta ontzia, eta bertan Karmengo Ama Birjinaren irudia nola dagoen jarrita. Une batetik bestera izango duzue begien parean, izango duzue zuen pantailetan, prozesioko unerik bereziena izango dena, lore eskaintza egiten baitzaie itsasoan bizia galdu duten arrantzalei, eta ontzi horrekin batera, itsasoratu diren beste ontzi guztiak ere ikusiko ditugu, momentu hunkigarri hori, eta bitartean, portuko setean, gurekin, Oier Melzio, beste santurtziak bat, hau ere saltsa guztietako perrexila, gaur, Karmengo Amaren egunean, guri ere tartetxoa egin diguna, arratsaldeon Oier. Arratsaldeon. Zer moduz doaz herriko jaiak? Oso ondo, bai badaukagu orain motzilan gure nekea, zeia daramatzagu 6 egun, baina bai daukagu urtean zehar azau ailegatzeko zoriontasun hori, orduan oso pozik hau bizitzeaz, eta kuadrillen artean bizitzea, tradizioa aurrera eramatea, eta oso pozik. Egun berezia delako familientzat, gaztetxoenentzat, umeentzat, baina badagoelako Santurtzin ohitura bat, festetan beti errepikatzen dena, kuadrilletan biltzearena. Euskal Herrian badakigu ze pixu daukaten kuadrillek, baina Santurtziko jaietan ardatzetako bat hori dira kuadrillak. Bai, azken finean kuadrillak dira aurrera eramaten duten jai giro hau, eta oso polita da ikustea urtez urte dira kuadrilla asko daude, kuadrilla berriak, guk sortzen dugun arima bizitzeko, hemen sortzen den giro polita hau bai honetan parte hartzeko, eta oso polita da arimen santurtziarra hau bizitzea horrela, eta modu natural eta sano bat. Eta jaien erdi-erdian, Karmengo Amaren egun hau, egun berezia, esan eta esan ari gara, Santurtziko zaindaria ere badelako Karmengo Ama, Oier etorri zara dotore jantzita, gaurkoa egun berezia delako, kuadrillentzat ere, egun berezia delako gaurkoa. Bai, azken finean, honetan agertzen dira pasaden urteko kuadrillero eta kuadrillera, eta oso berezia dabe bai arrotasun hori sentitzeaz, azken finean, nik esan aldut kuadrillero gisa, sentimendu berezia dela, ze azken finean kuadrilla guztiak nahi dute zu hori bizitzea, ze bozkatzen dute eta zu bozkatzea sentimendu oso polita da, azken finean sentimendu santurtziar hori egiten du hau berezia izatea, eta ikusten ditut nire lagunak hor erdian egotea eta bizitzea, eta azken finean bizitzen duzu haiek bezala, orduan oso polita da.
kuadrilleroentzat eta, kuadrillero eta kuadrillera aukeratzen dutenarentzat egun berezia, gainera aukera izaten duelako itsasontzian joateko, prozesio hau ere bertatik bertara bizitzeko eta itsasotik bertatik bizitzeko, ikusten ari gara, hor dagoela alkatea ere loreak itsasora botatzeko prest, kuadrilleroa, kuadrillera, eta kuadrilla pila bat, zenbat kuadrilla zarete Oier, Santurtzi? Aurten gauz, 103 kuadrilla. Bai, inoiz ez duguna bizi, aurten badaukagu. Azinen, ni banau duela 6 urte, baina badaramantzate urte asko eta inoiz ez da bizi, aurten biziena, baina oso polita da hori adin desberdinak ikustea eta adin desberdinek sentimendu berdina izatea eta horrek egiten du hau desberdina eta polita eta berezia. Jaia polite egiten duena, jaia berezi egiten duena, baina jaia egiten duena ere hori da, ez? Kuadrillak dira jaia egiten dutenak, zenbat ekimen eta egitarauaren parte diren zenbat kontu egiten dituzten kuadrillek eurek. Bai, hori da. Badauzkagu bi talde, egunan zer egiten duguna eta gauan egiten duguna. Eta egunean zer egiten dena, gauean egiten dena, baina une honetan ikusten ari garena, gure begiekin ikusten ari garena hemen ETV honen zuzenean, lore eskaintza hori, nola ari diren itsasora loreak botatzen, agintariak, bestelako herritarrak ere. Días de la vida. Estábamos bajo la protección y el amparo de tu madre, Virgen del Carmen. Te pedimos que protejas a la gente del mar, a esos hombres y mujeres que surcan los mares para facilitarnos la vida. Que María sea luz en la travesía de sus vidas. Amén. Por su inmensa bondad, haz existir extensiva esta protección a todo el pueblo de Santurtzi, a todos sus hijos e hijas dispersos por el mundo. Protege a todas las personas que se hacen a la mar en busca de un presente y un futuro mejor. Conmueve nuestros corazones para saber acoger y acompañar la travesía de sus vidas. El Señor esté con todos vosotros y la bendición de Dios misericordioso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre todos vosotros. Amén. Dugu momentu honetan apaizak meza eman berri aurten herriko alkateak eta sardinerak esan diguten bezala, sardinerak edo omenaldia egingo dutenak hainbat itsasontzitan banatu dituzte, alore eskaintza are unkigarriagoa izan dadin. Horrek esan nahi du, hainbat itsasontzietako kideek loreak eskuak dituztela edo izan dituztela eta itsasora bota dituztela. Erdi-erdian, Ama Birjina daraman mendieta izanereko itsasontzia dugu. Eta salbamenduko kideak, lekua egiten ari dira, ikusten ari zareten bezala. Protagonistak direnak protagonista izan daitezen, ez da? Lore eskaintza hori behar den bezala, era seguruan eta era egokian antolatu dadin. Hau da erakusten dizuegune irudia, momentu batetik bestera une unkigarri hori bizituko dugu, lorak itsasora botako dituzte, eta iraganean
itsasoan galdutako senideak edo maite dituzten lagunak, omendu egingo dituzte. Hainbat izan baitziren. Santurtzi betidanik oso lotuta egon da itsasora eta ogibideak ere halakoak izan dira. Sardinerak, batelerak, sareginak eta beraien alabak, ilobak ikusten ditugu, eskuetan lorak dituztela, esan bezala iraganean itsasoak eramandakoak, itsasoan galdutakoak omentzeko prest. Hainbat itsasotzetan ikusten ditugu, gurekin batera maite eta txari izan ditugu, oso unkituta eta oso urduri egon dira. Herriko alkateak eta Elisabete Etxano behaldu nagusiak ere parte hartuko dute lore eskaintzan. Eta beste hainbat itsasontzietan ere ikusten ditugu Santurtziko sardinerak izandakoen alabak, ilobak, guztiak eskuan lore sorta daramatela. Eta esan bezala, minutu batetik bestera bizituko dugu une unkigarri hori, loreak itsasora botatzeko ekintza unkigarri hori. Eta hau da, hemetik kontatzen dizuegun irudia, zuzenen eskaintzen ari gara, dron irudiak ere ikusgarriak izango dira ziur. Eta hemen prest, abran, ikusten duzuen bezala, itsasontziz gainezka dago gunea, mundu guztiak nahi duelako lekuko izan, inork ez duelako irudi berezi hau galdu izan. Eta esan bezala, momentu batetik bestera, lore eskaintza burutuko dute, hobeto esan da, eskuan daramaten loreak itsasora botako dituzte, eta itsasoak eramandakoak gogoratuko dituzte. Eta nola ez, Santurtziko herriari izena eman dioten sarrera guzti horiek omenduko dituzte. Agintariek lehen lore horiek itsasora bota dituzte, eta pentsatzen dugu badatozela ontzi batzuk portura bueltan, gaurko egunean itsas prozezioa delako eguneko garrantzitsuena edo egunean gertatzen den gauzari garrantzitsuena, baina oier, jaiek aurrera jarraitzen dute eta beste hainbat gauza ere badituzue gaur eta badituzue hurrengo egunetan ere. Bai, badaramatzagu egun hauetan probak egiten eta bai gauzak prestatzen, ze bihar daukagu adibidez playbacka eta playbacka da ia probarik garrantzitsuena, berezia eta ospetsuena, ze kuadriek egiten dugu guk prestatuako showa eta horrek egiten du jendea erakartzea. Eta bai, gero azkenengo egunean, igandean, daukagu gorkazariak. Gorkazarien aurkezleak dira urtengo kuadrilleroak eta horretan jada ematen dute lekukoa beste hurrengo kuadrilleroei. Eta horretan, gala horretan ateratzen dira kuadrilleroak, bai ematen dute gorkazaria argazkiari, jantziei eta badira sari txikientzakoak eta helduentzakoak. Badaudelako Santurtzin kuadrilla handiak eta kuadrilla txikiak ere, ez? Ume-umetatik hemen kuadrillen dinamikan sartzen dira santurtziarrak. Bai, azken finean egun hori bai oso polita da, etortzen da Santurtzi eta etortzen da gure mentzu bai, azkenengo momentuan etortzen da mentzu eszenatokira eta guztiok batera agurtzen dugu hemen portuan. Azaldu behar diegu ikusentzulei, nor den mentxu, zein den mentxu, ze mentxu aterazen bere oskoletik aurreko ostiralean, joan den ostiralean, eta mentxuren iritsierarekin hasten dira jaiak, baina nor da mentxu? Bale, badakigu gure herria dela portu aldean dagoen herri bat eta hemen daude kaioak. Eta gure mentzu da arrautzatik ateratzen den kaio polit eta dotore bat, eta horrekin hasten dira jaiak. Gaude guztiak mentzu oiuzka eta ateratzen da bere arrautzatik, gaude guztiok bai umetzikiak, helduak, gazteak bere zain, eta astero egiten du bere kale jira, maitasuna banatzen, ze gaude guztiok bere zain, eta bera da gure ikurra. Eta azkenengo egunean, penarekin eta hurren urtera ezaten, agurtzen dugu.
Oier Melzio gurekin daukagu hemen, setean, eta bera kuadriletako kidea da, bera kuadrileroa da, baina itxasontzian ere badira kuadrileroak, badira kuadrilerak. Izaskun Moiano, zurekin daude une honetan, ezta? Gurekin hitz egiteko prest daude? Bai. Arratsalde onan, kaixo, hemen ere badago giroa, ikusten duzuen bezala, Izaro eta Eder kuadrilleroak gurekin. Entzun ditugulako ere setean badaudela kuadrilleroak, aizue, konta iguzue, iazko irabazlea, iazko kuadrilleroa, aurtengoa, zorionak, bioi. Nolatan da aurtengoa eta iazkoa guztiak hemen, ze paper duzu ezuek jaietan? Paper, urte guztietako paper berdina, baina ardura ezberdinenkin igual. Era ezberdin batera bizi behar dituzu jaiak agian. Entzagu asko daudelako, eta... Elkarrizketak, bueno, danetarik. Ardura gehiago. Bai, hori da, ardura apur bat gehiago, baina oso pozik. Izaro, nola iristen da bat kuadrillero izatera Santurtzin? Hori da gauza, bueno, egiten dugu boskaketa bat, kuadrilleroen artean, kuadrillero guztien artean, eta, bueno, kuadrillen azken egunean, bihar, playbacken ostean, egiten dugu boskaketa bat, eta kuadrilleroek aukeratzen dute nortzuk diren, Lehiaketa bat dela esango dugu, ez? Bueno, lehiaketa, bai. Nik ez nuke lehiaketa bezala hartuko, da, igual, hautaketa bat... Hore bat da, esango dugu. Hori da, puntuala, eta ondo pasatzeagatik ematen dizutena, eta listo. Nik uste. Zuk iaz ondo pasatu zenuen, eta aurten kuadrillero zaitu dugu. Zer egin behar du kuadrillero batek aurten? Zein da zure zeregina edo orea bakarrik da edo ez dakit? Kuadrillo izateko, esaten duzu. Zuk aurten zer egin behar duzu kuadrillero irabazlea zateagatik? Berdina, jaietan egon, baina gero beste alde batetik sariak eman, amen egon... Beraz erantzunkizun puntu bat ere badaukaz? Pare bat ardura gehiago izatea, beste leku batzutan izatea, baina beste guztia da disfrutatzea urte... Hori garrantzitsuena izango da. Urte guztietan bezala, bai. Izaro, ohore bat da kuadrillero izatea, ze Santurtzin zenbat kuadrilla zaudete, 100 lagun zaudete? Bai, duela 2 urte ginen 40, aurrek urtean ja 60, eta aurten ja gara 100 piku. 100 piku kuadrillak, eta zuek izan zarete aukeratuak. Meti txibatzen dituz, zenbat kuadrilla dira? 103. 103 kuadrilla? Bai. Baina aurrek urtean 84 ginen uste dut. Bai, bueno. 84. Osa, 20 gehiago. 19 gehiago urta. Zenbat boto dira horiek? Ze, klaro, botoak ematen dira eta norbaitek irabazi behar du, kasuetan zuek irabazi duzu, Lehenengo postua, 4 puntu irabazten ditu, imaginatu, 4 bider 103. Aizue, zer nolako senahia duzu entzat gaurko egunak kuadrillero bezala, uztailaren 16ak? Nola? Gaurko egunak zer nolako esanahia dauka zuentzat? Niretzat hori bat da hemen egotea, hemen prozesioan parte hartzea, bai, eta listo. Osa, ez da gehiago. Bai, Izaro, zu duela 2 irabazi zenuen, aurten 2. zaude hemen, zuri gustatu egiz zaizu, edo nola da? Pilo gustatu zitzaidan, baina uste dut ja hurrengo urtean ez naizela hemen egongo. Osa, Eder egongo da Lidiarekin, eta aurten irabazten dutenak ere hemen egongo dira. Zer iruditzen, lore eskaintza hau, prozesio hau, kuadrillen parte hartzea, ze kuadrillek ere parte hartzen duzu instituzioekin batera, herritarrekin batera, sareginekin batera? Bueno, azkenean Marinelei egiten diogun omenaldi bat da. Marinelen herri batean oso ekintza polita. Orain egia da, ekintza solemne batean gaudela, ez, lasaia da, hunkigarria da, hemendik itxaso batzean utzi eta porturatzen garenean hor ja benetako festa hasten da, edo zein da zuen papera kasu horretan? Bueno, gero... Udaletxera bultatzea, gure jendearekin araziak ateratzea udaletxean, eta gero bakoitzak bere etxera, ez? Eta gero ja jaia. Jaia gauerako utziko dugu. Bikote eskerrik asko gurekin izatearren, zuri ederrakean atorren urtean ikusiko gara, Izaro disfrutatu azken urte hau, eta oso ondo pasa jaietan. Mila esker, bikote. Kuadrilleroak izan ditugu gurekin, eta ikusten duzuen bezalaka, gutxinaka hurbiltzen ari gara porturantz, lore eskaintzaia bukatzen edo, esango dugu bukatzen ari dela, eta zuengatik gero eta hurbilago daude festa oraindik ez da bukatu, hemen jarraituko dugu zuzenean.
Eskerrik asko Izaskun eta eskerrik asko kuadrilleroei ere. Oier, zu 2022an izan zinen kuadrilleroa, okerrez banaiz, beraz, hor ere egon zara, bizi izan duzu guzti hori. Ze oroitzapen daukazu, edo nola gogoratzen duzu? Niretzat oso polita eta hunkigarria izan zen, azken finean zuk egiten duzu bidaia eta prozesioa eta ikusten duzu zenolako tradizioa dagoen, azken finean gu ez gara adituan eta ez dara matzagu urte asko hemen, bai ikusten duzu jendea nola bizitzen duen, bere begietan nola ikusten duen santurtzi eta nola bizi duen santurtzi bere aurpegietan bai, azken finean sardinerak eta arrantzaleak ikusten dituzu eta bere buruan dauzkate orointzapen horiek eta oso polita da, azken finean haiek dira santurtziko historia eta guk orain bizitzen ari garena ez da santurtzi zena. Orduan, gu orain gara beraiek izan zirelako eta oso hunkigarria da ohore hori eramatea, baina bai bere maitasunarekin inguratua izatea eta egotea. Eta ze garrantzitsua den, kuadrilleroen lanari esker eta kuadrillen lanari esker iraganera begiratzea, ezagutzea nolakoa zen santurtzi lehenago, nolako santurtzi ezagutu duten ontzietan doazen sardinera, saregile, arrantzale guztiek, arrantzalen senideek, eta jasotzea testigantza horiek, eta jaietan guztien artean elkarbanatzea eta jaien parte bihurtzea. Agian kuadrillero izan arte, ez gara oso kontziente edo ez dugu hain gertutik bizi, baina bada modu bat ezagutzeko santurtziren historia. Total, azken finean igual ikusten dugu kanpotik eta ohiko ekintza bat izango balitz bezala, baina sartuta zaudenean ikusten duzu zenolako garrantzia ematen duten pertsonek ekintza honi. Orduan, esan duana da, nik ez dut izango beste sardinera batek duen historia eta bere ikuspuntua ez da nirea izango, baina oso polita da leku berdinean izatea eta haietan hori ikustea eta haiekin ikastea bai. Azken finean historia hori da, belaunaldiz belaunaldi aurrera eramatea eta harro sentitzea gure herriaz. Kontatu dute, ontzian dauden kuadrilleroek ere, erreleboa ematen zaiola ez, hurrengo kuadrilleroari, Izaskun egon da, aurtengo kuadrilleroarekin, aurreko kuadrilleroarekin, horrek esan nahi du, apurka ez, ordezkari horrek edo aukeratutako kuadrillakide horrek, kuadrillero horrek, jasotzen duela bestearen lekukoa eta gero gainera beste bat iman behar diola lekukoa. Orduan zu, birritan egon zinen ez, prozesioan itsasoan. Hori da, eta duela urte batzuetan, izaten garen aukera 5 urteetan egoteaz, baina jada izan dugu eta badakigu kuadrilla kopurua handitu dela, orduan ez dau leku askorik eta bakarrik joaten dira 2 kuadrillero taldea. Eta ez dugu esango hori albiste txarra denik, ze 102 kuadrilla, ez da txikikeria, ez da Izaskunek lehen esan duen moduan, ez da untzaren gauerdiko ez dula, esan nahi du hemen badagoela mugimendua. Playback saioan adibidez, bihar 103 edo 102 saio egongo dira edo nola antolatuko zarete? Ez dira guztiak aurkezten, baina bai, orain egiten duguna da batzuetan elkartzea kuadrillatan, ze probak ez izatea, denbora gehiegi ematea probak egiten eta hain luzeak ez egitearren. Baina nabaritzen da kuadrilla asko hau dela, baina horrek ez du esan nahi txarra denik. Nik esan behar eta nahi dut kuadrillan sartzeak izugarrizko aukera eman didala jende berriaz ezagutzeat, eta orain nire lagun mina askok dira kuadrillan daudenak kalean ibiltzean ez dut izango haiekin hitz egiteko aukera, eta oso polita da santurtzik eta kuadrillan egoteak eman didan aukera. Probak aipatu eta aipatu ari zarete, bitartean ikusten ari gara nola ari den berriro ere igarotzen itsas prozesio hori portuko Ama Birjinaren irudiaren edo eskulturaren ondotik eta nola apurka badatu zen. Atera da elizatik Ama Birjinaren irudia, San Jorgeren eliza horretatik atera da Ama Birjinaren irudia, egin du itsasoko itzuli hori, itsasoratu da, badatorre bueltan berriro ere Ama Birjinaren irudia, eta
prozesioan lekuko hartuko dute kuadrilleroek eta Ama Birjinari lagunduko diote beraiek ere. Bai, egoten dira han aurrean, eta hori da Ederrek eta Izarok esan dutena, azken finean guztiak ezin dute esan zenolako arrotasuna eta berezia den hori, eta azken finean hori bizitzarako geratuko zaizun oroitzapen oso polita da, eta azken finean zu zara jaio eta bizitzen zaren leku horretan, eta honetan portutik ibiltzea urtean zehar, eta zure lasaitasunean gogoratzea ze egiten duzun eta zenolako oroitzapen ematen duen honek oso polita. Izaskun Moiano, zu ari zara hori bizitzen, zu ari zara oierra aipatzen ari zaigun hau kontatzen ari zaigun hau bizitzen, eta zure ondoan dagoen pertsona hori ere, agintarien ontzi horretan dagoen pertsona hori ere, ari da bizitzen unkituta, ez dakit kontatu. Gainera biontzat lehendabiziko aldia da, itsasontzi honetan, Elisabet Etxanoe, Aldu Nagusia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Bueno, oso unkigarria, oso politxe, benetan. Egia da, bai, ez ni ez garela santurtziarra, baina unkituta gaudela ikusi dugun guztiarekin. Bai, oso unkigarria izan da, eta harritu egin hau benetan, jentea hain unkituta ikusteak, baita harritu nau baita horren beste jente gazte ikusten da, oso errotuta dauen tradizio bat, eta oso bertako sentitzen daben santurtziarrak oso beren sentitzen daben tradizioa dela, bestela horren beste jente ez da, eta oso politxe iru, asko guzta hoiat bai. Ondo, urrunetik bada ere ikusi zaitut, lore sorta batekin ere bai, hurbiletik bizi izan duzu, lore eskaintza hori, zer sentitu duzu ikusita, inguruko itsasontzietan ere, bazeudela iragan bateko sardinera horien ondorengoak, alabak, ilobak, unkituta ikusi ditugulako guk ere bai? Bai, beti esaten dugu, itsasoak zenbat eman dozkun euskaldunoi, bizkaitarroi, eta baita, itsasoari bueltatzea be bai, eta itsasoan lanean, joan ziren eta edo euren bizia galdu ebenen aldeko otoitza eta gomutabe bada gaurko eguna, eta berez oso berezia. Polita da, 100 urte duten tradizio hauek mantentzea eta ikustea etorkizuneko belaunaldiak ere aktiboki parte hartuko dutela. Guztiz, hori da honet daukena polita eta alkatesagaz komentatzen gendun bebai, elkarte asko dauzela eta azkenean guztiz zabala eta guztiz parte altzaile izateak horrek albidetzen da bain zuzen be, holako tradizioak aurrera eiteko bermea, horrek emoten dau eta argi dau, Carmen egunek eta prozesio honek zehazki etorkizuna daukela. Badakit esan didazulako, dagoneko entzunda izan duzula, jakinda zer den, baina inoiz bizi gabe, hemen bizitako esperientziaren ostean, datorren urtean, etortzeko prest zatoz, behintzat errepikatzeko gogoz? Hombre, ikusi dodana ikusita urtero etorriko nintzake, posibil izan ezkero. Oso unkigarria eta oso bitxia eta oso polita iruditu jatpai. Alkatearekin ere komentatu dugu, bera alkatea emakumezkoa da, aurten lehendabizikoz Ama Birjina eraman duten lagunak, emakumezkoak eta gizonezkoak izan dira. Komentatu dugu berarekin nolatan 100 urteko tradizio bat mantentzea zen nolakoa den, baina ze polita den ere bai garaietara egokitzea eta gauza batzuk aldatu behar baldin badira aldatzea. Ez daukat guztiz alde eta ikusi dut baita porteatzaile izan diren gizonezkoak zelan komentatu doztien baita, emakumei aukere emondotzela eta emakumei emondotzela orden testigua eta oso polita da, transmisio hori eta bebai da egokitzea tradizio bat gaurko Bizkaiko gizartea zer dan eta gaurko santurtzi zer danera egokitzen naturala eta berezkoa eta oso ederra. Beraz, gaur instituzio bezala egon beharrean, agian herritar bezala bizi duzu, ikusi izan duzu guztia unkitu zara? Bueno, niretzat guztiz ederra eta paregabea da, bizitzen abilena bai. Ez dakizu zauk ere, iraganeko norbait badaukazu itsasoari lotuta, norbaitekin gogoratu zaren bereziki? Bueno, ni barrualdekoan az, baina, asko, empatia eta paperean jartzen az baita, eta ikusten dut zelako garrantzia dauken bertakoentzako eta sentitu egiten da, zuk zeu besan dozu, ez da bardina, hau telebistan edo entzutez ikustea eta bizitza beste gauza bata. Beraz, aukera ederra.
Oroitzapen eder batekin kilitzen gara bera. Hori da, bai. Xabete Etxanobe eskerrik asko benetan gurekin izatearren, eta disfrutatu dagoeneko ja portura heltzen ari gara, baina oraindik azken minutu hauek itsasontzian disfrutatuko ditugu. Eskerrik asko zeuei, bai. Aizue, hemendik konexioa itzuliko dizuet, oso hurbil sentitzen zaituztet, ikusten zaituztet metro gutxitara baldin baikaude, eta ikusten duzuen bezala dagoeneko ja Ama Birjina, lehorreratu dute, hor gutxinaka ari dira itsasontzitik ateratzen, eta hori da, eskainiko dizuegune irudia, eta egingo dugu, berriz salto zuengana. Eskerrik asko Izaskun Moiano, guk jendetza dagoelako portuan, bestela burua altxako bagenu, seguruenik ikusiko zintuzkegu pare-parean, baina kontuz, ondo bueltatu eta ondo egin azkenengo metroak. Iritsi da Karmengo Ama Birjinaren irudi hori portura, hartu dute lau emakume, lau gizonezko, historia egiten ari da gaurre Santurtzi, 119 urtean lehenengo aldiz, lau emakume eta lau gizone direlako, azken edo bigarren aldiz, eta bigarren eta azken aldiz orain dantza egingo diote Zugaitza dantza taldeko dantzariek Ama Birjinaren irudiari, eta gero, Oier Melzio, hemen kuadrilleroa gurekin, 2022an ontzian bizi izan zuen gaurko egun hau, 2023an ere bertan egon zen, orain Oier zer da egiten dena edo zer da egin behar dena? Orain egingo dute guk egin duguna, hasieran, zeda behar izan zatzea eta bere tokira bueltatzea Ama Birjina, eta egingo da orain elizan ekintza polit bat, eskerrak emateko Ama Birjinari guretzak egiten digun guztiagatik, eta hori, tradizioarekin aurrera jarraitzea, eta Zardinera eta ezan dugun arrantzan horiek egin dutenarekin, bai aurrera egitea. Tradizioarekin aurrera egitea, egokitzea tradizioa, ondo ikusten ari garen moduan, kasu honetan emakumeen eta gizonezkoen parte hartzea, berdin duz eta orekatuz, eta lehenengo aldiz emakumeek ere, Ama Birjinaren irudia eramateko hori izan da, eta tradizioari eustea, kasu honetan ikusiko dugu, nola dantzatuko dioten berriro ere Ama Birjinaren irudiari, zortzikoa lehenengo, eta sardinera, fandangoa eta harina egingo dizkiote Ama Birjinari, lehenengo egin diote San Jorge Elizaren atari horretan, prozesioaren hasieran, eta Euskal Herriko itsas prozesio zaharrena den hau amaitzeko, portuan bertan egingo diote berriro ere dantza? Azken finean da nik esan duana, Santurtzi portua da, Santurtzi itsasoren alboan egiten dena da, eta horrexegatik beraiek esan duten arrotasuna da hemen bizitzea, eta haiek santurtziarrak dantzatzea, guk bizitzen duguna bai bera Ama Birjina ikustea, eta guztiok letra larriz esan dugun arrotasun hori izatea Santurtzirekin oso polita da, eta guretzat garrantzitsuena. Orduan, hau guztiak santurtziarrak izatea eta horrela bizitzea, inon ez, baina ez da egiten herri guztietan, eta ni santurtziar giza esan behar dut oso harro nagoela. Karmengo Amaren eguna gaur, uztailaren 16, Euskal Herriko kostaldeko herri askotan egun berezia, Santurtzitik zuzenean eskaintzen ari garena, Santurtziko zaindaria ere badelako Ama Birjina, Karmengo Ama Birjina, ume txikitxoak zain, sareen gainean eserita, azken dantza hori bertatik bertara ikusteko, txistulariak prest, txistulariak lekua hartuta, eta Zugaitza dantza taldekoak ere, lekuak hartzen une batetik bestera, aipatutako zortzikoa, sardinera, harina eta fandangoa dantzatzeko Karmengo Amaren irudiari, eta ostean itzuliko da Ama Birjinaren irudi hori elizara, kuadrilleroek lagunduta hori bai, eta kuadrillek hartuko dute lekukoa, ez? Gaur elizkizuna eta hainbat ospakizun, baina kuadrillak lanean jarretzeko. Une oro gaude, hemen, eta hau ikusterakoan hemen ikusten ditut umeak, eta ni naz irakaslea eta izugarri ukitzen nau honek ikusteak, azken finean hemen dau txikiak, baina une batean ez dira txikiak izango, eta oroituko dira honetaz, eta oso polita da, Santurtzin tradizioa hau aurrera eramatia, azken finean, lehen egunetik gure azkenengo egunera arte gogoratuko dugun nola den Santurtzin, nola izan zen, eta hori da, azken finean nola bilakatzen den, baina tradizioa gure bihotzean eta hariman sartuta.
Beste gaurko eguna jende batentzat izango da nahi bada elizkizunei lotutako eguna eta Karmengo Ama Birjinari zaion debozio horri lotutako eguna, beste batzuentzat izango da arrantzarekiko eta itsasoarekiko lotura ospatzeko eguna, eta beste santurtzear batzuentzat herriko egunik garrantzitsuena eta seguruenik txistularientzat egun berezia, txistulariak lanean hasi dira eta ikusiko ditugu eguneko bigarren dantza horiek edo bigarren dantza saioa ikusiko dugu prest horretarako zuzenean ETV honen. Ikusi ditugu lehen dantza horiek, Zugaitza dantza taldeko dantzariek eskainitakoak, bigarren dantza saioa da hau, Santurtzin Karmengo Amaren egun honetan, San Jorge Elizatik ateratakoan, irudia San Jorge Elizatik ateratakoan egiten zaio lehen dantza saioa, egiten zaizkio lehen dantzak, aurreskulari Lander Campos aritu da Elizatik ateratakoan, une unkigarria izan da, eta portutik itzulitakoan, itsasotik itzulitakoan portura Ama Birjinaren irudia, Zugaitza dantza taldekoek hartu diote erreleboa berriro ere, eta orain fandangoa eta arina dantzatuko dizkiote, denek batera, elkarrekin, gaurko itsas prozesio honi amaiera emateko, txistulariak ere lanean, eta bigarren dantza saio hau ikusiko dugu.
Egin dute bigarren dantza saioa, Karmengo Ama Birjinaren irudiaren aurrean, Santurtziko Zugaitza dantza taldekoek, egin dituzte 8koa, Sardinera fandangoa eta Arinarina eta kalejiran, guztiek batera amaitu dute, portura iritsi delako, itsas prozesioa amaitzeko Karmengo Ama Birjinaren irudia, eta irudi horren inguruan, irudi horren ondoan bertan, Izaskun Moiano, Izaskun zurea daitza. Jazta, gurekin. Kaixoan, hemen agurtu baino lehen, eguneko protagonista handi bat dugu, Naiara, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehendabizikoz emakumeak Ama Birjina eramaten eta emakumetako bat zu zaitugu. Nola sentitzen zara? Pues superpozik, gainera hemen herrixen, familia ondun, lagun ondun, dana ederra. Bina duzu sorbaldan edo nolako izan da esperientzia? Momentuz ez, bihar ikusiko gea. Biharragian agujetak dituzu. Hori zigur, baina ondo. 150 kilo inguru ditu Ama Birjinak, baina esan didazu laguntza izugarria izan duzuela. Izugarri, ez hauz bakarrin momentu baten bez, eta gero badeko norbait ondun, zeo zer gertatzen bada sartzen delako bera, orduan ondo, ziur nago. Esperientzia errepikatzeko prest egongo zinateke? Noski baiet. Zer iruditzen zaizu, hain, tradizio luzeak behingoz emakumei olako ekintza batean parte hartze uste izana? Hombre, hau da super garrantzitsua, eta ez bakarrik hemen mundu osun, gero bebai, Sevillan kostaleruk bebai, emakumeak izan behar die, eta hau izan behar da gauza bat denon artekoa dela, hau gurea da. Eta ez bakarrik gizonen, ez bakarrik emakumea, hau da denona. Bide komentatu dute, gizon asko baino beto egin duzula gaurko zure erakustaldia. Bueno, hori da pixka gezurre. Baina, karo, noski hemen batzu dauz dara matzatera, 20 urte. Hau da gure lehenengo urtia eta pixkator, baina ondo. Bueno, Naiara, adibide izan zaitezket hori da garrantzitsuena. Hori da. Eskerrik asko eta oso pasa, disfruta. Zuri, hau. Eskerrik asko. Hor, Naiara eta gainontzeko guztiak Ama Birjina berriz Elizara eramateko prest, 1, 2, 3 eta aurrera doaz, txalo artean izugarria, anezen olako abiadura daramaten, eta besterik gabe, hemendik agurtuko zaituztet, hau da gaur egunak eman duena, Santurtziko egun handia uztailak 16, plazerra izan da zuei zuzenean guztiak kontatzea, eta datorren urtera arte. Une historiko hau, Santurtziarrentzat egun historiko hau zuzenean bertara kontatzearren, eskerrik asko testigantza hori jasotzearren, eta eskerrak eman behar dizkizugu zuri ere, Oier Melzio, kuadrilleroa, animo jaietan, hainbat eta hainbat ekintza dituzuelako oraindik aurretik, neke aurpegia daukazu baina gogotsu zaudete, igandean mentxu agurtu bitartean oraindik gauza asko dituzelako egiteko, bat aukeratu beharko bazenu berezia, zer falta da jaietan zuretzat berezia dena? Falta ez, baina da gauak eta horrela bizitza kuadriarekin. Eskerrik asko Oier, eskerrik asko ikusentzuleoi, gaur Karmengo Ama Birjinaren egunean, uztailaren 16an zuzenean Santurtzitik egin dugun emankizun honetan zuzenean gurekin izatearren, eta egun historiko hau gurekin batera bizitzearren, zaindu eta hurrengo urtera arte Santurtzi, eskerrik asko gurekin izateagatik ETV-on plataforman.